Orain, txistu kaletarra edo urbanoa ezagutuko dugu. Euskal Herrian, aspaldidanik, herri eta hiri askotan halako txistulariak daude. Eskola edo akademiako txistulariak. Eta hori ezagutu dezagun, gurekin dago gaur Felix Askaso. Mende honen hasieran Gasteizen txistua jotzen hasitzena. Eta berarekin gaurko Gasteizko udal txistu taldea. Beraien medioz ezagutuko dugu Euskal Herriko soinu tresna hau. Felix Askaso 1906 urtean Gasteizen jaio zen. 14 urtekin txistua jotzen hasi zen. Eta 19arekin udal txistu taldean Primitibo Onraita zuzendaria zelarik. Grabazio hontan gaurko Gasteizko udal txistu taldeak pozik parte hartu dugu 45 urte talde honen partaide izan denari laguntzeko. Alboka. Euskal Herriko beste soinu tresna berezia. Orain dela denbora gutxi Gipuzkoan eta Bizkaian albokari asko baziran ere, gaur egun ja gutxi gehiatzen dira zoritxarraz. Gurekin, Leon Bilbao, Arratiako albokaria, Arteakoa. Eta aspaldidanik alboka jotzaile eta alboka gilea. Baina albokalariak behar du laguntza, eta hortan panderu jotzailea eta kopla kantatzen Maurizia Alditurriaga, Zeberiokoa. Mani hasi nintzen albokabeten 13 urtegaz, plazan. Hemen egin zen grupo txiki bet, ibiltek ginean bain urkiolara eta bain hemen erdi, ifandorri gotu zindan albokea, dolan. Den irikatzio zen aitek, telefuntuek, albokabeten. Iten bai. Ni 12 urtegaz hasi nintzen Zeberioko plazan fandero joten. Naukik izin neuen, bakarrik dakiden hori naukik izin neuen. Da soinulariek, Zeberiokoak, Joaquin Goti, Jose Rotaetxe, da Juan Txapel, da gero Beranzio, topen neuen ementu barrien San Antonio batzutan. Da gero inginean, nobio inginean, da gero ibiltek ginean, handi hortin beti, hor danean. Minu egiten alboka guzteri. Da mate lau, zera, kerizia. Osea, que balido pagoak, balido kanpo gorretea bebai izan diakonak, horrepo bai. De badar beste zer batzuk, pintxurre, zato baterako, txur bat zaumada.
No, adarra preparetan. Albokan sartze boske egiten. Zino azte. Hori dire kaino bera, geutiko zeu, errekabarrenean. Nahan ematen doaz, horre gabon hilean abenduen. Oseak hilberan, esaten dutzen, mengoant hilberean, hotzik handienean, gogorra bizintezan. Doen egin badirez, albokan sartu, Mini preparen gotoen, albokia zela zer dut nan. Hana preparete gero. Txenoa, fite bat iten da, zela fite iten dan karruin, Ez da pasile, gauziarra ez da erraza, Gipuzkoako probintzian, Urola Bailarako Urrestila herrian aurkitzen gera. Gurekin, Antonio Aranaga hauntxa soinujolea eta Miguel Arregi iturbide panderu jole eta koplaria. Orain, Euskal Soinu Tresna herrikoienen artean berriena aurkeztuko dugu. Gaur egun hain sartua dagoen akordioi diatonikoa, soinu txiki, trikitixa edo infernuko auspoa izenez ezagutzen dena. Hey!
Euskal Herriko soinutresna berezi bat ezagutuko dugu. Txalaparta. Eta txalaparta zer dan jakiteko, gurekin daukagu Ramon Goikoetxea. Aspaldidanik, txikietatik, txalaparta jotzailea. Berak aurkeztuko digu txalaparta. Nola jotzen zen, zertarako, eta txalapartaren inguruan gertatzen zen guztia. Bueno, hau da basarrilla, Astiarrako ingurun dagoen bat, Donostikoa, Barrio, Amara, Erbetegi, Etxeberri. Gu hemen jaio ginen. Oain 75 urte eta oain 80 urte. Hemen jotzen un. Eta etortzezian Auzuetatik, ja Donostitik, txalaparta aite zutenien etortzezian, zurrutea. Auzuetatik, handik, denetatik etortzezian. Eta geho nahikoa jandeatzean, balantzagein. Gu atxonatemen aitezian, holan aztiti pasata. Txalaparta jozeguan. Euna zabaldu atementxe, erdi moskortuta. Guta etortzeziena denak igual. Eta txalaparta ze okasiotan zen, motiboagatik jotzen zen? Motiboa, zan, zaharrak bukatzen zienean, tolarian, hori da, ursa joat, beste gauzakin nola jotzen, Andre Madalen, igual, txalaparta jotzen zen. Hola geogitzen horon teilatun, eusile baiziek jotzeko, suño hubi ateatzeko. Bilan dehin da, magine fierro, hola segatzen. Nia zen izan 13 urte egin. Eta 75 egin hemen zeitzet. Launak erdi baino jo hildia. Eta oan berri egin. Ni baino jatorra hua lenguzu bagin. Eta hola zeitze dugu. Hilatian hori bileko dugu. Txalapartan da txalapartemen. Zaharduan da zahardu hemen da txalapartago. Bihin artien txalaparta jotzea eta batetu izena tukutun. Eta bestiak urgunak. Eta bihen artien jotzea hoi.